Alfred. Ya está. Lehengora. Bagaus, hoy kilómetro tagero. Lortugu. Cuestión de paisaje. Claro, si te gara. Esto no sé, será algún polite de cobur. ¿Te gusta que gonda munda? Voy a gonda. ¿Qué por qué Bueno, gura esmoa, zelan hau, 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 eta gongo gara ba oinez, ba, sortzi bedazio. A ver, honen adazak egura refugioa, deko gure. Eta igual inbatzako kanpoan lo. Aitzi, que hori. I ez berta deko gure. Guetaren gugurru. Kontzeko zelan. Zuen, eus bi zerbezagaz. Total, era mutxitzi. Eta azitunak. Gugaitik. Eta... Zin da oso egon gogara. Heldu gara gure kanpinetik onarte, maizkintu ondo. Bai, super ondo, eh? Amaik atarako, no? Bai. Eta gero torri gara ona, esan dut ez dagoela loiteko lekurik. Afaltako eta osaltako bai, baina loiteko ez. Asi kein beharko dugu hemen botatal. Igual horretaz gure oian. Bai. Hori da gure oia. Hor dauz horrek, gure hoi akupetan, hasi que jamarko dire lasten. Eta bagero, jangarra behitu hortik,
Hortik, ara ora. Ez da ikusten tontora. Irumilletatikuko. Ogeta madi. Bai, mendietiko dugu, Le Petit Vigne Male, lango zeu zer da. Eta kosta asko, baina superrende dugu. Koste asko nahi zen da, bajatuta. Bueno, niri garrasi superronda jana. Ez, koste asko, ondo oso perkantzera. Fatal janaz, oza, pentsa den nintzela ino zelduko. Enda este eternoa. Ez dut, klometu balo zetxek. Baina du gara. Aile gara, hauz, itzel gara gara kertu neguzti dekogu. Bai, hartuko, bueno, erreko gara. Ito hartuko guzti, erreko gara. Baina, venga, hauz, de lujo. Eta hori, hain hartuko dugu hau. Aseitunak ez gara dutzeko, porque ez da egongo urik, eta aparte, ordaindu behar dugu dutzetako eta ez dugu gure. Asi que afaltan dugunean, kontu esta peña, afaltan dara normalaren familia, pues usinduko eurio gure pestaza. Baina, bueno, ez da behar dugu. Toda pinta. Eta hori, a ber zelango gube pasetan dugu. Bai, itzel seguru, ez dugu esitaz lan. Eta bierra ni gora. Eta bierra baitu. Horti gora ego behar dugu. Ezkerra deskantzatuko egun. Bueno. Bauri, jango gara kontetan, eta bie da eskenean gugunean. Asi que bierra marko dugu dugu guztie, eta gero, pues, antiko sorri. Bierra añito. Bueno, ala. Zan, ja, oin. Hau da gure lolekuen. Bueno, ondino ez dugu ipini, Usi behitu, hau da gure herri, Hori da... Basikamente hona dikizta. Mende aldea. Bai. Etxiek ikizmazka baita. Txetxuek, baina pilo bat dauz, Gero erakutsikotzu. Asko. Gugara parte pobri, segure. Bai, uste dut garela bakarrak bibak ingo duguna. Igual, nos vamos a congelar de frio. Eta ipiniko dugu hemen, arritxuek, danean. Plan, holan. Baina, holan nahi bestezak izlortuko gugun. Ja. Bueno, zeu zer. Usarri nago. Bai. Gorti horritaz. Baitu, ez ba asko zen horti gaiti giozten ondo goaz. Bueno, jago gara kontetu. Nura goaz garazi. Baleari ora, gaur bai. Behar dugu. Bainito bat hartzeko. Eta deskantzue. Bakarri txorroa. Bufeta, gero. Lasai, kafetxue. Arbuzte gube bai edartu baten, egin dugu lopillo bat eta oizuturun baten. Eta bagoaz. Relax, eta disfruteu. Hala. Zona batzuk. Kontan, kamaz, gaur zero sufrimiento. Horra, guaz. Eta gure felizia da arte, Bai, ze polite da, nao. Ah, super polite. Bai. Horra. Ja? Ja. Gauz, super ondo, entzurten gara, non? Super ondo. Termatati. Gauz, living la vida. Gustaz kulia por gustito, ea. Eukindago zen kontrakturak eta bizkarrekoak, kendu daskuz danak. Danak. Piztinita danak, ero horrekarriek, etolan beroak. Bai. Sauna. Ba, ganera hermoso dugu super izan gara azkenak, izartu gara super berandu behatzi terdi edo. Eta gozaldu dugu super ondo, arrutzetzu egaz, eskalfalta, no seke, croissantzu e. Tostadak. Gaur goiza dekogu de relax, bueno, gune. Tengoaz bufetera, segiko jate. Bai, terma eta dit base, kotxean itzi eguz geusek eta goaz. Barri jo, bufetera. A ber, zela. Arroztxu behar. Zela. Hala, pagoaz. Bat, hasi dugu. A ber, zer konti behar dugu. Bueno, ya bi jakabe dugu, Ja está, es que mokaz etxeta txerantza. A ber, es lan pasion denak hauko gau, hori. Bai. Es hori dramatikoa, hasi kera. A ber, geuzia da, elu intzesela gara. Esan genuen, pregunta ganduna, ber, leku ebadekien, eta zauzkoen ez. Orduan aukera bakarra zen, aita dibak. Bai. Karrasti superposik egon ginen egiteko. Bai, superposik. Ikusi egan duen, ba, gero eta egor dube pasetan, ba, temperatura zizela bajatuten. Baina, basartzen. Ube, konturetu ginen, jo, glasiar baten ondoan, da. Temperatura gauean ez dira izango gehi gradukoak. Ilusaz. Eta, bueno, ba, lehenengo eta pegan duen leku bat, egiteko bibaka. Bai. Baina, komo ki ez. Gero ikusi genuen zona baten, asako jente egiten kanpineko dendakaz, dana kanpineko dendakaz, senyor bibaka egiten. Eta baina egitzen ara, inspekziona egin duen lekuen, eta esan gero, hemen, arrien artean eta mendien artean, hor ipini egin duen
arritxuek, hola ningo zuek. Kartelanak okupeta guzti. Guk inbarritzen gendu gure txokotxue, eta anpare ginen. Eta, bueno, gero ian ginen, afalduten. Eta afalduten gauzela, jesarri gintzesan mai daten, gintzen zeuen, ane, bi. Eta bestean, no seke nombre francés, saspi. Bale, bau jesarri ginen eta itxeran gendun babarrek saspirek etortea. Bai, eta de repente, jesarri ziren bi neska ondoan, eta ziren euskeraz berbaz. Euskeraz berbaz, euskeraz berbaz. Bai. Zaren gendun gara ez eta dio, ez dire deituko, ane, ez da, en plan, bat, bietako bat, ane, eta ane izenea reserve de eurie. Eta eureri berba ingunatzen, esan gertzen, esari deituko ane, eta bai. Eta anta, pues, kasualidades, erratu ziren reservakoak, eta entzitza eurien ane pareja bakarra egon zala, eta ba, nola, nos la diaron. Eta horri zan beste familia zazpi personakoa, eta beste mai beti pinu behar izan zizkuen, eta lagunekin gendu zen, porque batera egon gintzen zen. Bai, eta supermajakan eta Sara, nongoak aritzabaletakoak. Bai, eskoriatza edo. Bai, aritzabaletak. Eta kasualidad, zaitu que bai, gure moduen, bakarrak, bibak eiten, osan, gure zonak. Eta baina eurek, da, eurek prepareta, eurek hau txingurroak, guanteak, plumasa, bufe eta no sé qué. Eta gu, ba, piratatan, termika bat eta jarse bat egaz. Eta gero sakue. Eta mongen duen apur bet pena. Bai. Eta itxizosko esan bi manta. Bi manta itxizosko esan, eta superrondo. Eskerrake, superlo ditxuek. Bai. Bai, bai, eta esetu gondun bai famili bet, katalana, supermajoa. Bai, eta nahi baten txugun preston benea, kapa urte bilin jelako, jatzen ba, ustan txirotu refugiara. Pero bai, zaten txirotu refugiara. Pero zaten Ba, ustan txartu gaba refugiara, tonke zarrez kinatzu baten pareu, hori zan gure plan, bez? Bai. Eta gungin, pio aldu izetzen zen, gara gungin argi egon zanien, gure loleku eta upetako loleku, ze basikamente nintzen gintzen motxila dana eta esterile dana prepareta. Kero komeriek topetako. Karo, ez toko meritu betako, zehiz ezkun nion. Ganera gargareta dao. Eta, hasi gintzen zan barreko, oi, entuzeta biok, linternakaz, no seke. Bai, mentapoleo hartu gandun berotan sartuteko. Presto mentapoleo. Bueno, hori beko meriek. Tipo bat, majissimoa, majissimoa. Ez katuz ganatzen zen bi mentapoleo eta zerrin zegoen, ure berotu. Eta bola batzun barruen sartu petarrak. Eta gero bola, sartu zegoen uretara. Eta petar guztieko, plof. Eta ziren kanpora, eta bedarrak, bueno, ez hori nemon kolorea, oza, zuri, bai, guren koloreko alo zuzak, bai. Itxibarriro. Fatal, fatal, eta barreka irurok, en plan, tipoa, bueno, kamarero, edo bertako refugiokoa, barreka irurok, oza, barreka, eta hauz, a ber, eske, iru euro garaetik ez gandu zen ordain duko horregaitik. Eta gara epine askoan dezentia. Bueno, eta jagintza zanean, kampin den, bueno, kampin den da, bibaka zona hori topetan. Lengo hasi gintzen, ba, barreka, tal, aventura, no seke, topeko gu. Claro, esa bida, esken denuki frontalik, preston gaba kanpoan, el año sartunde, esken denuki frontalik, oza, mobile con internakaz, duzti frontalakaz jakapindu da sartunde, eta jutuz. Eta gero, claro, kurtze bargan duzen errekaketa, eta ahí empezó el drama. Ya barreak jazien barreak, ya non gauz, desorienteta, nora goaz, ondo goaz, non dauz harriek, non dauz jentea, ze argi bide horrek. Total. Baina, bueno, engen duen eta tope gendun, eta segiduen sartu gintzen, saku barruen, eta mantak ipin eta lo. Akargara putxurreta. Eta irurek arte, ondo engen duen. Bai, bai, nahiko izartu lo. Arratoz, baina iruretan ikusi jamezen izerrek, izarru zoa. Beseo, bakotan bat. Total. Eta hor, izarrak begituten, pasabat izin zen, dana izerrak, mendie, pasabat. Gogortzo izin ziren horrek hiru hor duen. Zireta arte espertara jo bala. Bai, oso gora. Ostra, izartu duz. Otsi gertu zen, dana bustite. Bai, dana bustite. Amantak eta kapko dana ia gertzen bustite. Ganeko guztiok ginen bustite, motzila bustite. Zilak enpap eta... Baina, bueno. Eta gana egin duen lojak, arratzaldien zerren zuen zen, kriston zelatzen. Egon bitu zen bibaka prepareetan, bueno, bibakeko zona hori. Eta gure barri, bueno, gure barri eban, zan erritxu gu bet, superpolite barrian, danak prepareetan gure gauzektan, no seke, eta errepentzen zuen zen, krak, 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 klaro, ganean eukin genuen kriston glasiarran die,
Bai. Eta hori, resquebrajetan edo bai. Zaitzlazten da. Afurtute. Eta errepente, jente guztie mendire begituten, bai. Hildurtute. Eta zona izan ikusten zela nioa, segon santako eta kristo zatietzu zen. Pasada, bat dana uf. Mendire begituten izan zen bastante de pelikula. Bai, baina plan... justu harina bardira nahi hasi gehiago. Bai, jaukintzen zuen arrastien zerbesatzu eta azitunak hartuten. Eta ardiek egon zienan. Bai. Eta errepente ardi danak, atzerantza. Eta glasiarretik bai, beste refugio atzerantza. Dire zinuan, kontrakoa. Eta gu, que raro, zegaetik ardiek mugidu dire, ez dago harta, ez dautza kurrik, ez dago hartain, ze. Eta nik izatzen gara ziri, ezki normalean, animaliek eukiten da hori esentzun bet, denpora txarra datorrenean, edo trugoia edo datorrenean, pues mugitan direla. Da, kasu da. Gero entzun gendunean glasiarra esan gemen, nola kontago, ze. Baina, bueno, ondo gero goizean armozetan joan itxesan, Kriston eguri, eh? Buruko mintxu egaz, parazetamola hartu Kriston gozari un poco mierda. Bai, apurako zizko, bueno, berotan sartu zi egiz esan, nahiko? Berotan sartu gintzen eta hasi gandu brutatzua. Akabuko eta api, eh? Gortzue, tanto pasen eguen. Gortzua izan. Oso gortzua. Hori kostazkon gehitxo. Zizien zain beste kilometro, bez? Bueno, gora bera izan zan. Eta... Ba, ez nimel txue, eta batez behori ja apurtaile eta kogoa du ja gorputze superkantze eta logitxi egin de, nahiko eskaz lo egin de. Bai, bai. Gorputze kumuloa. Eta, bizkarra eta olami bai, gaur itxik datu asku bai, ostrak arreta. Bai, gaur jangara, una terma dara. Ba, eta, bua, komo nuebas? Terma dire, balneario. Ba, ez da balneario da. Eta itxel, itxel, ointxe bufeta jandogu, betekatzue, kafetxue eta etxera. Baina, voltea. Tenia gaz, porque gane esan dozko egeitu egoetxera eta euri edala. Bai, tengo eskusten den peranoa gaz. Kafetxu eta hartzen eguzkitzu e... Itzel. Bai, kriston biztak, eski pasada da, albo da natara begituta mendie da. Bai, super politi. Energie gaz, bueno, energie gazte doguz, bai, hartu doguz barriro, eh? Ja, recuperego. Así que, iraia ondo azteko. Kriston esperientzia, eski buelteko gara. Hain beste ruta bat. Urrengo rutatzuek, klaro. Bai, bai, Pirineoa tara bultzeko gara. Tara guztiaku... Bai, oin, pentsa dugu urrengo gorako kanpinen dagoz igual. Hori gano horitzu lako esan, eh? Kanpinen dagoz. Bai, edo estan txinbibakarako preparetan. Bai, hori da. Erropa lo ditxo, eta horra hasi. Kontenok bideak, karo, engen duela bibak zer 2000 metro altunera. Bai, 2000. Ekaro, sortzi gradu, oza, sortzi gradu, zero gradu. Bai. Txarto, bueno. Hola nik izten da, ya está. Ya está. Pimpan. Eta betiko akordeko gara. Pusik eta... Super pusik. Hori, ba, beste bija baten be, konteko gu. Urreko, basi mejor. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Bueno, agur. Se acabó.